Kaixo, nire izena Maria Manrique da. Ede fundazioarekin lan egiten dut. Eskola, denbora libreko eskolan barne nabil irakasle moduan, eta bueno, ere banaiz Bizkaiko Scout mugimenduaren presidenta edo delekatua. Eta bueno, banator azaltzera, edo bueno, nola baiteko pautak ematera, batez ere aurten COBEaren aurrean dugun udari begira koordinatzaileentzako legezko jarraibideak azaltzera eta bideratzera ditugun protokoloen aurrean. Vale, esan dudan moduen formakuntza honetako helburu horrokora izango da hori, ez? Koordinazio figurak gaitzea, hasialdiko heziketa jarduerak garatzeko udanetan. COVID-19-aren aurrean izango dugun uda desberdin honi begira. Horretarako, legezko jarraibideak eta bai Eusko Jaurlaritzak eta bai Injubek prestatutako protokolei begira hasiko gara, horiek izango direz landu egingo ditugun edukiak, eta bueno, horretik aurrera ere, pues, nolabaiteko pautak emango dizkizuet aizi honetarako baliabide izango dituzuen nolabaiteko urratsak. Vale, urartean dugun testu ingurua munduaren ezagunera dena, pues, bueno, bagabiltza pandemia mundial batean, barneraturik, orain aldian hirugarren fasean gabiltza, eta bueno, gutxi faltara normaltasun horretara heltzeko, baina eiziari begira, normaltasun honen horri begira, ez direz ia baldintzak aldatzen, ez? Orduan horregaitik formakuntza honetan egongo gara begira hori, hirugarren fasera eta normaltasun fase horretara. Eta baita ere, Eusko Jaurlaritzak prestatutako protokoloak Injubetik hasita, orain ditugunak aurrean. Agindu horren printzipio nagusienak, pues, hau ezek direz, ez? Gomendioak bermatzen badirez, hirugarren faseari begira, bagauz gomendio horien aurrean, kanpamentuak, udalekuak, eta bueno, hainbat aktibitate aiziari begira egin aldirez ja, orduan horrek orain dela aste bat ateratako dekretuan agertzen omen zen, badulgura nolabaiteko baliabidea gure umentzako aizialdirako aktibitateak egiteko. Bestalde, osasun, segurtasun eta babesa eta higiene errespetatuta garatzen diren hainbat protokolo kontuan izan beharko ditugu, dekretu honetan eta Eusko Jaurlaritzak garatutako dokumentuetan agertzen direzenak, eta formakuntzari aurre begira garatu egingo ditugunak eta kontuan izan beharko dituzuenak aktibitate horrietarako. Bestea printzipio garrantzitsuenetako bat izango da aforoa, ehuneko hirurogei espazio itxietan eta bai espazio irekietan, ez? Espazio itxietan larogei pertsona gehienez eta espazio irekietan 200 pertsona gehienezko aforoa mantendu behar izango dugula. Taldeentzako antolamenduari begira, 15 pertsona, 15 pertsonekin egon beharko gara aktibitate konkretuetan. Eta 15 pertsona horiek ezin izango dute besteekiko harremana eduki. Horren barnean egon beharko direz begiraleak ere. Eta bueno, ere oroitarazi nahi dizuet, gure ratioa, begiraleen ratioa badela ere begirale bat 10 gazteentzako, ez?
azken finean, taldeko 15 pertsona, segurtasun ugalak mantentzeko pertsona asko direz, orduan kontuan izan beharko dugu ere ratio horik begirale eta zuzendari ratio horik mantentzea. Esan dudanez, talde horiek ezin izango dute beste taldeekiko harremanik euki, eta publikorik gabeko jarduerak izan beharko direz. Familiak ezin dira hurbildu, bakarrik sarrera eta irteetan, eta momentu guztietan begiralie batek edo bi begiraleak izan beharko dira erreferente talde horien umentzako. Eta, bueno, bestelako jarduerak eta printzipioak ere badauzkagu, janariari begira jantokietan catering bat antolatu beharko da, umeek ezin izango dute inoiz haien janaria besteekin konpartitu, eta ezin bada catering bat kontratatu, erakundeek ezin izango dugu janaria eskaini ume hori, ez? Kontrol bat eraman beharko da janariekiko begirada horretan. Pernokta edo gauari begira, kontuan izan beharko dugu albergeetan aforoa izango dela 150-a, baina 150-a bai gela bakoitzeko, ez? Eta pertsona bat edo ume bat edo begirale bat litera bakoitzeko, ez? Bestalde ere, menajea edo zerekiko edo bai bainoekiko edo bai zonalde komunetan protokoloak ere mantendu beharko direz. Kampamentuei begira, jakinarazten dizuet, pertsona bakoitzeko edo ume bakoitzeko kanpaina denda batean egon beharko dela. Etxe bizitza berdinean bizi izan badirez, lo egin aldute kanpaina denda berean, baina bueno, protokoloak dioztena dela pertsona bakoitzeko kanpaina denda bakoitzeko. Eta bibak deituriko esperientzia pernokta horietan, pertsona bakoitzak bere bibak propioa bai konstruitu beharko du eta bai segurtasun higiene segurtasun neurriak bakoitzak prestatu, ez?